Oñoiaren danbatekoarekin, 7 puntuan Donostia jai giroan murgildu da. Eguraldi obrenaren laguntza, ze musika, danborrotza eta jolas giroz bete da hiriburu Gipuzkoarra. 1808ko brontzezko kainoi britaniarrak eman dio hasiera aste nagusiari. Eta Donostiako aste nagusia hiriko alde guztietara zabaldu da dagoeneko, eta bertan dabil Ainhoa Larretxea saltza guztiaren erdian okerrezpanago. Ainhoa. Ekitaldiko unerik bereziena arratsaldeko 7etarako 5 minutu falta zirenean bizi izan da. Pimba, pimba, pimba. Oso berezia izan da eta desberdina eta beti ikusten dezu handikan eta hemen egotea oso berezia izan da bai. Pimba, pimba, pimba. Hasi da aste nagusia. Aurten zuek 50 urte beteko dituzte eta 200 urte dira herriak iskali zutela. Beraz, horrek guztiak isle izango du ospakizunean. Salaketa larria egin dute hainbat beharginek. Esklabotzaren parre jarri dituzte euren lan baldintzak eta, Ainhoa Laindinez, sindikatuek lan ikuskaritzara jo dute. Baielak eta komisionesek lan ikuskaritzan salatu dute langileen lan baldintzak muturrekoak direla. Langile honek 2 hilabete terdi iraun zuen azken 15 egunak antxietateak jota bajan. Hacíamos al principio 10, luego 11 y acabamos con 12 horas con media hora para comer. 12 orduko lanaldiak asteko 7 egunetan. Te decían que te despedían si no ibas los fines de semana, que tenías que estar allí. Oiek aldira esklabuak. Ez, oiek langile libreak dira. Lan ordu arruntak 3 eurora eta apartekoak 7 eurora, guztira 1.800 euro kobratzen zituen hilean. Komisiones Obrerasek eta ELAK hainbat salaketa jarri dituzte eraikuntza arloko hitzarmena betetzen ez delako. Surfean, emozioz gainezka joan da goiza Hego Afrikako txapelketa Naritz Aranburuk bikain surfeatu du 3. erronda. Eta etzeukan arerio xamurra, Gabriel Medina une hauetan munduko rankingan lehen postuan dagoen brasildarra. Oldarkor hasi da Medina eta 9 puntu terdiko olatua lortu du hasi eta berehala. Eta Aritz kanporatuta geratu da. Onaino gaur egun, mila esker gurekin bat egiteagatik informazio gehiago iluntzeko 8 hementxe TV baten eta une oro eitb.eus webgunean. Arratsalde ona igaro dezazuela.